Hizkuntzak zabalik dauden leihoak dira. Unibertsoaren berezko ikuspegia eskaintzen dutenak. Eta kultura ezinbesteko tresna herri baten izana ezagutarazteko. Egungo ingurune eleanitz eta globalizatuan, euskarak eta euskal kulturak kanpora ere egin behar dute salto, eta merezi duten mailan kokatu, mundu mailan. Zer da Etxepare Euskal Institutua? 1555ean, Bernat Etxeparek Lingue Basconum Primitzie izenburuko liburua idatzi zuen. Euskaraz idatzi den lehenbizikoa, gure hizkuntza mundura zabaltzeko asmoz. Euskara ialgia di kanpora, euskara ialgia di plazara, euskara ialgia di mundura. Desira hori betetzeko, Eusko Jaurlaritzak erakunde publiko berri bat, Etxepare Euskal Institutua sortu zuen 2010 urtean. Zertarako? Euskarak eta euskal kulturak nazioartean ezagutza eta onespena izan ditzaten bultzatzeko eta sustatzeko. Euskal sortzaileen eta kulturindustrien egitasmo profesionalak nazioartekotzeko. Euskararen eta euskal kulturaren irakaskuntza eta ikerketa kanpoan sustatzeko, bereziki unibertsitate eta goi mailako erakundeetan. Non? 2015 urteko irailaz geroztik, Donostiako Tabakalera eraikinean du behin betiko egoitza Etxepare Euskal Institutuak. Bertatik garatzen ditu institutuak bere lan ildoak, eta bertatik ere antolatzen ditu euskal hizkuntza eta sorkuntza kanpoan sustatzea xede duten programak, mundu osoan burutzen direnak. Nola? Arlo akademikoan, Etxeparek euskara eta euskal kultura irakasten duten irakurletza eta euskal ikasketei eskainitako katedra biltzen dituen sare bat osatu du mundu osoko sona handiko unibertsitateetan. Sare honek gure kulturaren sustapenerako jarduerak ere antolatzen ditu, eta ikerketa eta irakaskuntza esparruko gune garrantzitsuekin hartu emanak errazten ditu. Sareko ikasleentzat bekak ere baditu institutuak, bai eta euskara eta euskal kultura kanpoan irakastea helburu duten irakasleei zuzendutako bi formakuntza programa ere. Etxeparek euskal sortzaile, eragile eta erakundeekin era koordinatuan egiten du lan, helburuak finkatzeko eta baliabideak optimizatzeko. Eta kanpoan lantzen duen ildo nagusia nazioarteko instituzio, organizazio, jaialdi eta sareekin elkarlanean aritzean datza. Bestalde, institutuak diru laguntzak kudeatzen ditu. Musika, arte eszenikoak, literatura, arte plastiko edota ikusizkoak kanpoan sustatzea helburu dutenak, azoka profesionaletan parte hartzeko laguntzak eta bidaia poltsak. Literatura itzulpengintzako laguntzak ere banatzen ditu, eta beste eragileekin batera, atzerritar itzultzaileak trebatzeko egitasmo bat eta urtero euskal lan baten itzulpen honena saritzea xede duen sari bat ere sortu ditu. Etxeparek nazioartean egiten diren sorkuntza arlo anitzetako azoka eta foroetan ere esku hartzen du, eta erresidentzia artistikoak ere sustatzen ditu. Gure kultura kanpoan sustatzeko argitalpen hirueledunak editatzen ditu, paperean eta online, eta kulturindustriekin lankidetzan katalogo profesionalak ere argitaratzen ditu. Euskara, jalgia di mundura.